Kaixo, Gabon, entzule maiteak. Gabon guztioi. Gaur astelena da, eta Garrasika entzuten ari zarete. Badakizue Garrasika dela, Irola Irratiko irratsaio kontrainformatiboa eta astelen eta asteazkenetan zuzenean izaten duzuela, iluntzeko 9:00 10:00 bitartean eta errepikapenak hurrengo egunetan, hau da astearte eta ostegunetan goizeko 10:00 11:30 bitartean eta asteazken eta ostiraletan goizeko 7:00 8:30. Bueno, eta gurekin parte hartzeko badakizue, telefono polit bat daukagula, 9 4 1 7 0 6 0, edo emailen bitartez, garrasika.info@gmail.com. Eta esaztu gure irratiarekin harremanetan jartzeko ere irolabilduasindominio.net edo larun batetan, arratsaldeko 6:00 aurrera, hementxe Iralako auzoan, Aranako txara enparantxan, Irola irratia daukazu eta asanbladak izaten ditugu, beraz, hurbildu zaitezte. Badakizue azken garai baten Garrasikan entzuten den taldea edo musika, talde bat jartzen dugu astero eta musika librea da, eta kasu honetan Galiziatik Dandy Fiba. Espero dugu zen gustoka izatea. Eta astero bezala badakizue Garrasika honetan, albisteak, elkarrizketak eta agenda puntuak izango ditugu, eta gaur elkarrizketen artean lagun bat izango dugu hemen, Kenmok elkartekoa, eta eragozpen fiskalaren inguruan hitz egingo dugu. Gaueko 9:20 dira iaia, hemen jarraitzen dugu Irola irratian, FM-ko 107.5-ean, Garrasika irratsaioan, eta baditugu gure gaueko lehenengo gonbidatuak. Eta, gogorarazten dizuegu, Kenmok mugimendu sozialekoak direla, eta, eragozpen fiskalari buruz hitz egingo dugula, gehien hori etxera heltzen ari zaizuela da gutun hori, zuen impostuak eskatzen dituenak, eta, eragozpen fiskala zer den, nola egin dezakegun, eta hori hitz egingo dugu. Esan bezala, gaude hemen gure gaueko lehenengo gonbidatuarekin. Gabon. Eta, itxaron ustute, igual mikrofona itxalita, dagoela. Vale, listo. Gabon. Lehen da bizi, nola ez mil esker gaur gurekin egotea gaitik hemen. Eta, esan bezala, esan dugu Kenmok eragilekoak zaretela, eta, igual kontatu apurtxu batez, kasu honetan, urtero egiten duzuen kanpainatxo hau eragozpen fiskalaren inguruan, zer da eragozpen fiskala? Eragozpen fiskala azkenean da estatuari esatea gure zergak guk ordaintzen ditugun dirua, guk aukeratzea zertara joan behar denez. Orokorrean eskatzen digutena da guk zergak ordaintzea, jendeak zergak ordaintzea, diru hori ematea estatuari, eta gero estatuak gestionatzen du diru hori bere gauzetarako, ez? Eta azkenean guk esaten duguna da, zergak ordaindu behar dira, proiektu batzu daude hori gure zergekin ondo daudenak, baina diru pilo dago gauza txar batzuetarako erabiltzen dena, ez? Azkenean guk gure zergekin militarrak militarrentzako dirua dijoa, ertxantzentzako, tapentzako, monarkiarentzako, proiektu pilo daude, gauza pilo daude txarrak egiten direna gure zergekin. Eta guk esaten duguna da, zergak ordaindu, baina zuk aukeratu zertara joan behar da diru hori, ez? Kasu honetan gastu militarra aipatu duzu, urtero ikusten dugu zelan, aurrekontuaren parte handi bat, edozein estaturena, kasu honetan estatu espainiarrerarena gure kasuan, aurrekontuaren parte handi bat, gastu militarretarako doa, eta ez bakarrik zuzenean agertzen dena, ez? Gero badaude ere, zuzenak ez diren beste aurrekontu batzuk badoa zela ere gastu militarrera.
Bai, urtero presupuesto batzuk ateratzen dira, eta estatuak esaten du zertara dijoan, ez? Baina militarrei dirua ematea txarto ikusten denez, hori zorionez jendeak ondo ikusten du, txarto ikusten du militarrei dirua ematea, ez? Estatuak esaten du diru bat ematen diola, baina azkenean dirupi askoz gehiago ematen dio, ez? Alde batetik presupuestoetan beste atal batzuetan sartzen du diru hori azkenean guda egiteko erabiltzen denak, eta bestalde batetik presupuesto batzuk egiten dira, eta urtero presupuesto horiek handitzen dira, hori partida extraordinarioak egiten dira, abioiak erosteko, edo misión de paz bat egiteko, paz hori, bakea entre comillas, ez? Eta hori da. Osea, beraz, esan dezakegu, jadalde batetik ezin badu aukeratu zertara bideratzen den gure dirua, gainera, gero ez digutela egia kontatzen, ez? Bilatzen dutela modu bat, trampantzera, hori ondo ikusita ez dagoen, ez? Alde ezberdinetatik sartzeko. Bueno, behin jakinda purtsu batez, eragozpen fiskala orduan esaten ari gara izango litzatekela, uko egitea gure dirua gauza batzuetarako konkretuak erabiltzeko, eta guk aukeratzea, proiekturen bat, edo zertan diru hori inbertitu edo nola da posible hori egitea, edo nola zuek nola egiten duzue? Bale, guk aukeratzea zertara dijoan dirua, ekin dezakegu hori eragozpen fiskala eginez, ez? Hau da, urtero, apirilean gutxi gora bera, gutun bat heltzen da langileon etxera, eta esaten digu hori errenta egin behar dugula, eta gure joan behar garela banku etxera, esateko, hori deklarazioa egiteko, ez? Eta orduan, beste batzutan orain gero eta gehiago errenta bidaltzen dizute eginda etxera, eta ezer egiten ez baldin baduzu, ja hori balidatzen da, eta ja horrekin ez duzu ezer egin behar. Suposatzen da hori oso ona dela, zuk ez duzu ezer egin behar, baina zoritxarrez edo zorionez beraientzako, proposamen hori askotan akatsak ditu, eta akatsa baldin badaude, beti pertsonaren kontra dijoa. Hau da, esaten badizu hori 200 euro itzuli behar dizutela, batxutan, ez dira 200 euro, baizik eta 300 euro zurentzat, ez? Eta, klaro, atxera botatzen ez baldin baduzu, errenta hori, pues te la comes con patatas, ez? Orduan guk esaten duguna da hori, errenta etortzen proposamen hori datorrenean, lehengo gauza egin behar duzuna, naiz eta eragozpen fiskala egin, ala ez egin, lehengo gauza da hori atxera bota. Ez du ezer kostatzen, bakarrik deitzea da telefono batera, eta hor esaten duzu zure nan zenbakia, eta esanez, ez atxera bota nahi dut. Eta ja horrekin hasiko zara hori errenta egiten, eta pentsa dezakezu, eman didate proposamen bat, begiratu nahi dut, ea proposamen hori ondo dagoen edo ez txarto dagoen. Ondo egon daiteke ez, eta zu bakarrik egin behar duzu eragozpen fiskala. Baina beste batzutan, akatsa dauzka, eta esara konturatuko, ez duzu zer begiratuko, eta nes eta hori borradore bat eraman zure etxera, atxera bota behar da beti. Oso ondo, orduan, lehenengo pauso izango litzateke, gure errenta edo etxera bidaltzen diguten eginda hori atxera bota. Bigarren pausua, badakigu, zuek kanpaina honetan egiten duzuela ez, laguntza aktibo bat, beraz jendeak badauka zuen gana jotzerik, baina gaur igual kontatu alba diguzu hori zuzen. Zer egin barko genuke urrengo pausua? Bai. Lehengo gauza izango du nuke hori, atxera botatzeko plazoa, epe bat dauka ez, eta epe hori urrengo astelenean amaitzen dela. Orduan, itxoin azken eguner arte, eta atxera bota. Nola bota da izakegu atxera? Telefono bateri deitu, hori da, 9-0-1-5-0-3-0-0-0, errepikatzen dut, bale? 9-0-1-5-0-3-0-0, eta esaten duzu hor zure nan zenbakia, eta horrekin ja, atxera bota duzu, eta ja egin dezakezu errenta, ez? Errenta egitea, orokorrean, jende arrunta ez daki egiten, ez? Guk jasotzen dugu etxean paper pilo bat, epintzen duena de presentaren tu deklarazion, eta esaten duzu, zuk hartzen duzu papero guzti horiek, karpeta batean gorde, eta eskatzen duzu hori kutsa baten orokorrean joaten zara kutsara, eta esaten duzu, errenta egin nahi dut. Eta gero kutsan egiten dizute errenta, ez? Baina errenta, zure esergekin ejerzitoak ordaintzen, ez? Eta guk esan genuna, esan zen de, hostias, jendeak orokorrean ez daki errenta egiten, ze gure txako
Ba, ez una movida, ez dugu zer lertzen, eta zenbakia dira, eta ez dakit. Eta uste dut, 4 urte daramatzagula, Kemokek bulego bat ipini du eragozpenak egiteko, ez? Osa, da, errentak egiteko, baina eragozpen fiskalarekin. Eta hortxe daukagu hori errentak egiten dituen lankide bat, baina astero berezitak ematen dituena, pertsona guztiek bere karpetarekin joatea, paper guztiarekin, ezer jakin gabe, bakarrik jakin behar du, zertara eraman nahi dituen bere zergak, ez? Eta horrekin, zita hori eskatuzkero, gure lankidea da hori komila artean, kakotxo artean, claro, hori ez da lankidea baizik eta hori, hori aktivismo puro eta orden zita eskatzen duzu, eta ja esaten dizugu hori ze paper eraman behar dituzun, zer ez, eta ja horrekin errenta egiten duzu, eta ja eragozpen fiskala egiteko zenuke. Bere zor orduan aukeratuko genuke, gure zergak zeri bideratu, baina printzipioz ulertzen dugu horrek buelta bat ekar dezakela, ez da? Azken finean egiten ari garena da, estatuak eskatzen duen dirua, ez gara eskuan ematen ari, baizik eta aukeratzen ari gara ze proiektura bideratu. Zer gerta daiteke horren ostean? Claro, hori argi euki behar dugu, azkenean eragozpen fiskala egiten dugunean, desobedientzia zibila egiten ari gara, ez? Guk estatuari esaten ari diogu, gure izen abizanerekin, esaten diogu, ez, zergak ez dugu ordainduko. Osa, zuk esaten duzunari, uko egingo dugu, eta guk apostatzen dugu proiektu honengatik, eta proiektu honengatik, eta proiektu honengatik. Eta ez dugu ordainduko zergak, honetarako, eta honetarako, ez? Eta orduan, klaro, estatuak etor daiteke, errepresioarekin. Etor daitekeen errepresioa, klaro, eragozpen fiskala ekonomia aldetik denez, etortzen denean orokorrean da hori ekonomikoki, ez? Eta errepresio hori orokorrean etortzen dena, hori ez dute beraiek egiten duten lerroa gutxi gora bera esaten da, ez esatea eragozpen politiko bat egin duzula, baizik eta akats bat eduki duzula hori errenta egiterakoan, eta ardun diru hori erratu zarela, eta ez, hori diru hori ejerzitora joan behar da, baina ez dizu esaten ejerzituari, baizik eta hori akats bat daukazu, eta eskatzen dizu, hori diru hori berriro ingreso egitea hori bere kontuetan, ez? Eta orduan egiten ez baduzu, suposatzen dut urrengo pauso, beti bezala bakoitzak bere erabaki hartzen du, baina printzipioz ez, eragozpenarekin hasita, ideia esango litzateke horrere uko egitea. Hori izango zen, hori sanzion requerimiento administratibo bat eltzen da zure etxera, esan ez de, mesedez, ordendu iesadazu diru hau, ez? Eta, klaro, zu uko egiten baldin baduzu horreri, horretan ja sartzen zara, limbo baten ez, hau da, multa bat bezala jasotzen duzunean, esan dezakezu ez duzula ordenduko, edo ordendu dezakezu, ez? Horreia da politikoki ze noraino heldu nahi duzun, ez? Osa, azkenean hori da zenbat entzatzen duzun soka, eta hori bakoitza jakin behar du, hori eragozpen fiskala egiten duzun hasieran, eta gero, estatuak eta esaten baldin badizu, ez ordendu behar duzu diru hau, uko egin dezakezu horretara, edo ordendu lehenengo epean, edo bigarren epean, edo hirugarrenean, edo azkenean epaiketa batera heltzea, ez? Hori bakoitza jakin behar du, bere desobedientzia noraino heldu behar den. Osa, hau da, eta alde batetik jakin behar duzu noraino heldu behar zaren, eta beste aldetik jakin behar duzu zenbat diru eramango duzun hori desobedientzia horretara, ez? Ze, klaro, bakoitza jakin behar du, ezkenen, ez daki zenbat milioko, azkena adibidez, ez? Militarrei urtero, pertsona bakoitzeko 800 euro gutxi gora bera ematen dio estatuari, ez? Osa, hori diru, entzuten duzune, esaten duzu, joder, ezinezkoa da hori izatea, ez? Zoritxarrez horrelakoa da, ez? Urtero, 800 euro pertsona ematen dio hori militarrei, ez? Zuk esan dezakezu, 800 euroko desobedientzia egingo dut, ez? Eragozpen fiskal bat. Jakin behar duzu, hori gero estatuak etor daitekela, zuri diru hori eskatzen, ez? Eta orduan bakoitza jakin behar du, 800 euroko eragozpen fiskal egingo duenik, edo 80 eurokoa adibidez, azkenean, bakoitzak jakin behar du hori desobedientzia noraino heldu, ez? Osa, insumizio batzuk, bakoitzak jakin behar du bere desobedientzia noraino ean.
Eta orduan, ni zalantza edo aklaratzen joateko 800 euroko eragozpena egite aukeratuko banu, bere 800 euro horiek justifikatu behar dut, ez, beste proiekturen batean parte hartu dudala, diru hori jarrita, adibidez, hori izango litzateke modu. Claro, azkenean, gu proposatzen duguna da, ez eskakeatu hori zergak ordaintzen, ez? Osa, guk esaten dugu hori, dirua badaukazu, dirua daukana, dirua eman behar duela hori, soziateari, hori mundu hau aldatzeko, ez? Orduan esaten dut hori, adibidez, 800 euroko eragozpen fiskal bat ekin nahi baldin baduzu, bale, estatuari esaten diozu ez 800 euro hauek ez diot militarri emango, baina eman diot ez daki ze proiektuari, hau da, irola irratiari, ez? Edo mugimendu ekologistari, mugituko jendeari, antimilitaristai, kukutsako errepresioari aurre egiteko, ez? Eta orduan, zuk deklarazioa egiten duzunean, transferentzia hori mostratzen duzu hori, ez nik 800 euroko eragozpen fiskala egin dut, kukutsako errepresioari aurre egiteko gastuekin, ez? Vale. Eta orduan azkenean, zuk desgrabatzen duzu, desgrabatu hori da kakotxo artean, ze, klaro, estatuak ez du esaten hori desgrabatzen duzula hori, errepresio hori aurre egiteko dirua aurreratu duzuna. Baina, zuk presentatzen duzu eta esaten duzu, ez militarrei 800 euro hauek ez dijoazte, baizik eta mugitu jendeare, mugitu proiektuaren a favor nago. Vale, eta suposatzen dut ja 4 urteko esperientziarekin, kaso ezberdinak ikusi dituzuela eta bizi izan dituzuela, ez, zuk aipatu duzu eta, kasu batzuetan, pertsona batzuk ere bakiko dutela aurrera jarraitza bere den desobedientziarekin, beste batzuk igual modu txikiago baten, edo, ikusiko zen dituzten kaso ezberdinak. Igual niri kuriositatez pare bat bururatzen zaizkit, bata da, ea batzutan estatuak benetan edo akatsa egiten dutelako edo pasatzen zaielako edo jende guztiari itzultzen ez diotelako ea kasuren baten eragozpen fiskala egin da gero jendeari esaion gutun hori iritsi, eskatzen dirua, ez dakit hori gertatu den, noizbait? Bai, guk dara matxagu 4 urte bolegoa egiten, bai? Baina 20 urte, oza, 22 edo 23 urte eragozpen fiskala egiten, horren dela 4 urte egin genuen bulego bat, vale. Hori errenta egiteko, ez? Vale. Baina, dara matxagu hori, orduan, urte horietan, orokorrean estatuak ez du ezer esaten. Osa, estatuak ez du esaten akats bat dagoela. Ze saiatzen da hori invisibilizatzen desobedientzia hori esanez, desobedientzia ez dagoenez, arazorik ez dago eta jendeak ez du pentsatzen zergako ordaintzen, ez? Osa, zergako ordaintzarakoan. Orduan, orokorrean gertatzen dena da, zuk desobedientziak induzu, eta zuk aukeratu duzu ze proiektutara eramatea dirua, eta estatuak orokorrean ez da sartzen. Ez da sartzen estrategikoki ondo etortzen ez zaiolako, Baina, nahiz eta hori ez bizibilizatu hori desobedientzia hori, azkenean, zuk eman diozun proiektuari diru hori gizarte aldatzen dago. Vale, orduan, bi alde daukagu, alde batetik desobedientzia, eta ez alde batetik hori ekonomikoki proiektu batzuk posentxatzen dugu, eta hori ondo dago. Orduan orokorrean, batzutan etor daiteke hori gutun ban esanez, mesedez, eman iezadazu hori diru hori, baina orokorrean gertatzen dena da aldrebez, Osa, gutxienez Bizkaian, ez da etortzen gutun hori, eta zuk egiten duzu eragozpen fiskala, eta listo. Vale, eta beste kasua bururatzen zaidana da gutun hori baldin badator, eta erabakitzen baduzu aurrera jarraitza desobedientziarekin, eta epaiketa batera iritsiko bagina. Suposatzen dut ere hortik, delitua edo, baina isun ekonomiko baten geratuko litzatekela, eta normalean suposatzen dut isun ekonomiko hori egongo dela zure desobedientziaren kantitatearen gainetik. Hori da, klaro, zu jakin behar duzu, zuk desobedientzia egiten duzunean, aukeratu behar duzu diru bat, gero zu kapasa izango desarela hori aurrera eramateko, ez? Ze badakigu hori estatuak etortzen denean izunekin, horrokorrean ez du sartzen izunak, baizik eta, klaro, akatsa esaten duenez dagoela eta ez politikoki akats hori egin duzuna, horrokorrean esaten du hori interes batzuk ipintzen dizula. Klaro, zenbat eta urte gehiago aurrera jarraitu horrekin, gero eta interes altuagoak izaten dira.
orokorrean ez dira izaten oso altuak, Osa, eskomo bakoitza jakin behar du, eta bueno, gu norbaitek egiten baldin badu eragozpen fiskala, eta gutun hori heltzen baldin bazaio, osa, gurekin kontaktuan ipini, eta guk egiten dugu, orokorrean, bueno, daukagu hori hasieran etortzen denean, hori epaketa batera heldu baino lehen, tramite asko egon behar dira, eta rekurso asko, eta guzti hori, Osa, hau da, izun bat heltzen zaizunean, hori ez daki zergatik, izun hori epaiketa batera heltzen dagoen ere, heltzen deneraino, denbora pilo pasatzen da erditik. Eta orduan hor, eskrito pilo jarretu ipini behar dira, eta orduan, bueno, hori norbaiteri gertatu eskero, hori gurekin kontaktuan ipini, eta horrekin ja egingo genuke, eta etxe egingo genuke berarekin, noraino heldu behar zaren nahi dituzu heldu, eta egiten dugu berarekin pausu guztiak, bueno, ez da berria, orokorrean ez da horrela gertatzen, baina ez da berria, eta urtero egiten dugu. Oso ondo, eta igual aipatu duzu ez 20 urte baino gehiago eragozpen fiskala egiten, eta erabaki zenuten momenturen baten bulego hori irekitzea. Igual alde batetik kontatu alba diguzu, zelako irakurketa egin zenuten momentu horretan erabaki hori hartzeko, benetan bulego hori irekitzearena, helbururekin, eta ea urte hauetan zehar, nabaritu duzuen, segurtasun hori ematen ari zarenean, igual jende gehiago animatzen dela, jende hurbiltzen da, nabaritu duzue alde bat bulegoa ireki zenutenetik. Claro, guk aukeratu genuen bulego hori egitea, molego gauza izan zen hori, pertsona bat aurkitu genuenean errenta komplexuak sekiena egiten, ez? Osea, azkenean batzuk badakigu gure errenta egiten, baina, claro, orokorrean langile bat, bere errentak ez dira oso zailak, ez? Baina, claro, etordun guk ez genekien errenta zail bat egiten, ez? Baina hori aktivista hau etorri zenean esan ez, ni horrekin lan egiten dut, badakitu guztiak egiten, arazoak baldin badaukat, deitu dezakit hori, bestera, zukutsara zoazenean, batxutan egiten duena errentak zalantza ditu, ez? Telefono bat dauka deitzeko, eta tipoak gauza arabera, ez? Telefonoa hartzen du eta deitzen du, ez? Orduan guk aukera eduki genuenean aktivista hau errentak egiteko, esan genuen, hostias, ondo, ez? Ze askotan, errentaren mundua, guretzako oso zaila da, eta ez dugu ezer ulertzen, eta hori, etortzen direnean paperak etxera, hartzen ditugu, eta, eskenean da hori sartxea bombo baten, eta ateratzen da hori, importe bat hori, a pagar edo devolver, baina ez duzu ezer ulertzen, ez? Eta orduan, genekien, mundu horretan sartzea, eta jendeari esatea, eragozpen fiskala egitea oso zaila zela, ze orokorrean jendeak ezekien eragozpen fiskala egiten, ezekien errenta bat egiten. Eta orduan esatean, ez, apartado honetan egin behar duzu ez dakiz zer, hori oso zaila zen, ez? Eta orduan aukera eki genuenean, hori errentak gure bulegoan egiteko, esan genuen, hostias, aurrera, zau nabaretu behar da, eta ondo. Eta nabaritu da, ez como, badakigu jende pillo egiten duela bere kabuz, azkenean, urte batetik bestera errentak ez dira asko aldatzen, orduan aurreko urtean hartuta urrengoa badakizu egiten, ez? Baina gu nabaritzen dugu urtero gero eta jende gehiago egiten duela eragozpen fiskala. Askotan ez gara enteratzen, ze, klaro, zure etxean egiten baldin baduzu eragozpen fiskala, enteratuko da proiektua, ez? Irolan adibidez, kontu zenbakian, bapatean aurkitzen baldin badu, 10 ingreso, ez, de objeción fiskal edo eragozpen fiskal, esango du, aila, hostia, ondo, ez? Baina, klaro, beste mundua orokorren ez da enteratuko. Eta orduan horregatik, kontuan eukitzeko, eskatzen dugu hori mail bat bidaltzea eragozpenfiskal@gmail.com, jakiteko gutxi gora bera, zenbat pertsona egiten duten eragozpen fiskala, ez? Guretzako da hori da guk egiten dugu, badakigu jendeak egiten duela, ze zalantzak heltzen dira, baina ez dakigu oso ondo askotan, zenbat pertsona egiten duten, ez? Oso ondo, aipatu duzu emaila eragozpenfiskala@gmail.com, badaukazu ere telefono zenbaki bat, ez da 609-469-5 hori da. Gitu desakena, eta gero bulegoan ondago, senyor Dutegi. Vale, bulegora joteko, claro, errenta bezala, zita eskatzen dugu hori eskatzea, ez? Ze zita baino lehen askotan itxegin behar da pertsonarekin, eta esan behar diozu, papera hauek harri behar duzu, galdetzen diozu zalantzak, hau da, etortzen zarenean egun horretan,
paper guztiak eukitza, ez? Ez egotea de aurrera, atxera, ze azkenean, bueno, hori, erosoago izan daiteke hori, mail bat bidaltza, eta esatea, venga, hau daukat, eta hor erantzungo dizugu, esan ez, venga, paper hau bilatu behar duzu, eta zalantzak eukizkero deitu telefonoz, ez? Osa, hori arazorik ez. Baina ez dugu egiten bulegora etorri, eta horre eukiko duzu pertsona bat, ez, klaro, igual etortzen zara, eta 3 pertsona daude zure baina horrerago, eta etxen behar duzu kola, hau da, hori bankuetxe baten bezala, ez? Vale, telefonoz deitu, eta edo e-mailez idatzi, eta zita hori hori da. Oso ondo, ez dakit igual, azken irakurketaren bat egin nahi baduzu, gure partetik, benetan uste dugu oso baliagarria izan dela, eta nire txako lehen aipatu duan bezala ez batzutan, naiz eta ezagutu eragozpen fiskala, naiz eta igual web horrian irakurri, beti zalantzak dituzu, baina beti norbaiten aurrean egon baldin bazara eta aurrez aurrea saltzen dizute, ziurtasuna ematen du, eta benetan badirudi, jendea animatu daitekela, ni, pasatuko naiz bulegotik, benetan, eta iruditzen zait aukera polita dela. Orduan, eskerrik asko hemen egoteagaitik, eta hori, mikroa irekita nahi duzuenerako. Eskerrik asko. Vale, Gabon. Gabon. Ai.